gizonkia saldu. Baldin gure zainetan odolik badegu, euskaldunak euskeraz hitz egin behar dugu. Zein hizkuntza ederra euskera guria, inunez detarkitzen beste bat obia. Usai goxodun hizkuntz txukunta argia, biraurik ez due isketa garbia. Ezaiak aurka dabil euskeraren gaitik, lehen orain eta beti guztiz aspalditik. Lurperatu nahidikan antzina-antzinatik, ez dute hori lortu